Agur terdi berriro ikusentzule zareten guztioi, eta Orezko txandaren aurretik errepaso bat naturak ekarritakoari, ezta? Alde batetik olatuak 0,8 metroti behera, eta gero haizea 15 kilometro, nolabait haizea ekialdeko ikutuarekin hasi da, eta orain mendebaldera batzeko, hori da. Bueno, eta beste konparaketa bat, txanden artekoa, 13,5 bataz bestekoa gizonezkoen lehenengoan, haizea, eta bigarrengoan, ikusi, diferentzia, 10,9 bera, eta olatua pixka bat igo. Beti hau bataz bestekoa da, jakina, ez da hor badira olatu batzuk, horren bikoitza izango dutenak, eta beste batzuk, askoz ez ere txikiagoak ere bai. Nik uste dut horra aldatu dena itxasoa bere horretan, haizea pixka bat leuntze aldera da, joera, eta ura bera, korronteak gehi. Haize gutxiago, baina korronteak gehi, seguru. Bueno, Orezko txandako ontziak hementxe ditugu, Santurtziren denbora hobetzeko asmotan kokatzen ari dira. Lehen kaletik Hondarribia, bigarrenetik Zierbena, hirugarrenetik Urdaibai, laugarrenetik Orio. Santurtziren denbora hobetu, eta txandak aurkarienak ere bai, bestela akabo. Zer esan duen gorkak, Atzera ez gaitzala, harrapa. Bandera txuria. Horrentxe. Bai. Bai. Bale, koairutu zait, garbia, bai. Bueno, hementxe gara, Hondarribia azken 4 urtetako garailea. Berriz esaten da. Ia ziru egunen, okorrez banau, hori horren hau. Bueno, momentuz, pare-parean ditu. Minutu erdiko lana, ez da inora aurrera. Guazen aurkezpenekin ibon, baina taldean, hori da. Azkenengotik aldaketak bai, baina itxura oso honeko kuadrilla da hori. Bai, gutxo gora bera oso zagipa logikoa, bai, Iker Mari Ezkurrenak. Pasaren astean, azkeneko unean izan zuen bonokora bere bat harteko, jokatu estriborrean, bera sartu du. Inigo Bertiz, laugarren tostara, pasaren astean, bigarrengoan jokatu zuen Orion. Urko Redondo, berriro ere, hor txekusten dugu bosgarren tostan, gaur estriborrean, eta baborrean aldaketak, galde responda, eta Iñaki González, hoi bezala, bosgarren da zeigarren tostan. Orio eta Hondarribia, branka aurretik sartuta, segundu batean dira denak, eta guazen Zierbenakin, eta Zierbenan gaur, nor jarriko patroilanetan Orioko estropadaren ostean, Oriokoa, Borja Gomez. Orion patroilanetan aritutako gizona, Kantabriarra, gaur ere titularra bera. Hori da, pasaden astean, gertatutakoaren ostean, entzun da, patroiak onki du gaizki egin ote zuen, eta zuntzunegi berriro ere, patroi beraren aldeko apustua, bi aldaketa, gaurko Zierbenaren taldea ere oso erraz ezagutzeko modukoa. Bueno, eta Bu Bizkaian, Lur Uribarren, patroi lanetan eta bi aldaketa. Hori da, Txila Biudez, hirugarren tostan, pasaren astean, Andoni Gartzia izan genuen, eta baborrean berriz, Gorultzaga, babor espaldan, eta Leki Txarrainak Igoikoetxea, gaur lehorrean da, Josebak ere aldaketa gutxi, trenerua gutxi mugituz. Hondarribia, estropadaren burua hartuta, segundutxo bat hori, hemen dira hori jotarrak, zeruan, aurreko astean, etxean garaipen ikaragarria lortu oste. Hori da, garaipena 18 uneneko batik, lortu zuen 3 aldaketa egin ditu, Errezkero Saltzamendik, Estriborranketik Imanol Garmendia, eta Iban Martinez, hirugarren tostan, baborrean berriz, Atiarra, Martxel Aldai gaztea, aldaketa gehiegi ez, zerak, Jon Saltzamendik, laugarren estropada jarraian, Orezko txandan, eta azken aldian nabarmen pauso bat aurrera eman da hori. ¡Mátalos! ¡Quiero sangre! ¡Asea! Ara berri. Hor tarteka barruan ikeragarriak esaten dira mutilak eta animatzen. Esan behar dira. Errespetuz, baina lehen esan duzuna. Patroiak kudeatu egin behar du hor duen talde hori, ez? Bueno, Joseba Fernandezen hitzak ekarriko ditugu pantailetara. Ligako nagusia da Urdaibai eta hemen Joseba Fernandezen azalpena. Zainian gehitu zen aurkari hori, ez dut baztertu inogu momentuan ez hori eta ez besteak.
baino bai, asteburu gaurko estropadaz gain ni buruan daukat asteburu osoa eta asteburu luzea denez, zain ez eguna hor parte daula, Euskadiko txapelketa bide batez. Bueno, tokatzen zaigu entrenatzaileei puzzleetan jolastea, ez? Eta, bueno, dosifikazio kontutan ibili eta saiatu era berean daukagun aldeak kudeatzen, sensazio onak lortzen, eta gero Euskadiko txapelketa horri ukoekin gabe, ez? Eta, bueno, hortan horrela prestatu dut, eta espero dezagun asmatzea. Asmatzea, hori da gakoa. Joseba badaki ligan duen errenta handi honekin baduela aukera rotazioak egiteko. Eta badaki baita ere, aurkari indartsu hauek, nolabait dena ematera joango direla egun berezi horietan, eta Euskadiko txapelketa horietako bada. Nabarmen. Begira Hondarribia, Orain kanpora nola doan. Ongi bukatu. Erasoki, Redondo, Bertiz, Mari Eskurrena. Zendien, Xagar. Bagorrak segi. Zibateko errentarekin. Azkar sartzeko. Hori joren aurretik. Estropa deregoaren ertzetakoak oraingoz lehen luzean hobetu. 4:45 Hondarribiak. 3 gehiago. Ziago gagona, hori joren eritu zait. Hondarribiaren ere. Maniobra ostean, 4 segundu. Ziagogan 3 pasatxo. Eta orain 5 ere bai. Bai, hor. Hondarribiak golanduren bat hartu izango du, Bai. Bakoitza bere kaletik, dagoeneko zuzenduta. Bueno, eta apalena, oraingoz Zierbena, 4:52. Aurreko txandako azkarrenak, Kabo eta Santurtzi izan dira, 4:56. Haiek. Hondarribia oso ondo, Oso ondo poparean. Adi orain olatua sartzen denerako, orain hori olatuan hori urbildu da, bitima. Maizu haudiak dira denak hemen. Eta inork ez du utziko. Urdaibai eta Zierbena 5 minutuko lana ia 6 eta Urrutitxo ia 3 traineru galduta. Asko galduta. Eta Zierbenarek estropa beremuaren erdikaldetik bazbia. José Luis Herrerías, Zierbena, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, ¿cómo estás viendo esta regata? Estamos viendo a Urdaibai y a Zierbena por las calles centrales un poco perdiendo bastante tiempo. Sí, bueno, están ahí un poquito las dos. Parece ser que las calles exteriores van, la 1 y la 4 van mejor, pero bueno, vamos a ver un poquito a mitad de regata, a ver cómo va transcurriendo la regata, porque bueno, las corrientes y todo esto están marcando aquí diferencias y a ver cómo va la regata. ¿Cómo ha ido la semana después de no conseguir una bandera por 18 centésimas? Bueno, pues con mucha alegría, porque otra vez nos ha tocado otro bailar con la más guapa, porque también las hemos ganado por ese tiempo. Entonces, pues bueno, pues esta vez nos ha sido en contra, pero bueno, hay que asumir cómo están las cosas y bueno, tirar para adelante. Y hay que dosificar también, ¿no? Teniendo en cuenta que tenemos el campeonato de Euskadi a la vuelta de la esquina. Claro, mañana también es una regata dura, tenemos el martes el campeonato de Euskadi, hay que hacer rotaciones, hay que estar... bueno, los chavales hay que también, son chavales jóvenes, canteranos, que tienen que montar en el bote y hay que rotarlos mucho para que puedan aguantar toda la temporada. Suerte para Zierbena, gracias. Casco. Urdaibai oso atzean ari da geratzen Ibon. 13 segunduko atzerapena une honetan Santurtziren atzeti legoke zelkapenean, Ez da hau orain artean ikusi, demoraldi osoan zehar, ez dugu liderra, behin-behineko zelkapenean, 6garren, une honetan. Estropadako unea izan daiteke hau, Eta ez bera 6garren, lehengoan adibidez 3garren izan zen, eta Hondarribi atzetik. Gaur ez. Gaur Hondarribi denborarik onenak markatzen ari da. Erakuztaldia ematen ari da. Zierbena barrura orain egitean dato. Zierbena oso ondo dato. Barruko kaleetatik oso ongi dato. Orain hori olatuan berriz. Bueno, esango nuke etorri parean datozela.
Hondarribia, Orio eta Zierbena izan ere, Hondarribiak errenta, ia 4 segundu, lehen luzean lortu. Minuto bat jaboga. Olatu batekin. Horentxe daunea, puskatu ez tropada horentxe dauko Hondarribiak. Atento. Begira, Zierbena rekuperatu den, Zierbena olatu andatu. Vete ahora. Bueno. 20 bat jaboga. Olatu batekin. Urdaibaik momentu hontan 7. postuan dute, Erne. Digari emango lioke 6 honek, puntu galtzea altxorra badu, haundia. Maika. Bai, baina kontuz. Inclinación. La tienes tú ahí, Duzunegi gaur baborretik. Solo delante, Estribor. Traineru Hondarribiaren alde. Garbi, Zierbena eta Orio eta Zierbenaren aurretik. Eta 3. kaletik sufritzen Urdaibai. Ligako nagusia, liderra. Burua hotz behar du orain. Joan bizkano bai! Hemen Bo Bizkaia, Begira Orio orain. hemen Oriotarrak. Olatua Oriok, Bai, Orio olatua. ontzi bateko errentarekin. Bai, haitu dute. Segir, txalo! Behin zuloan Hondarribi olatuan. Behaziago argi. Korrontea dago, Mugaraino, Korronteak tira egiten du kanpora horre. Hondarribik 9:58, Oriok 2 gehiago, Zierbena, En el último minuto 4. eta begira nolako mesua Segituan. Aranberrik bere mutilei. Segituan. 4 segundu jandizkiogu, azken minutuan Hondarribik. Bueno, orain, berriz ere brankaz, Hondarribik Oriori 4 eta Zierbenari 6. Urdaibai, ia 15. Urdaibarentzat, denboraldi osoko berik kritikoena da, nabarmen. Lan erditan, zelkapenean 7. Remale largo. Luce. Bueno, ea orain brankaz, Luce. Lehen, Largo. biziko luzerdian, Orio eta Hondarribia biedurapenean joan dira. Gero puskatu Hondarribiak. Equipo, Mercedes. Remata bien final y los lobos contra los Munarri. demás. Bukara eskatzen du. Burua hotz, segi. Remata, Estribor. Antzon Uriarte, Urdaibai, Arratsaldeon. Atxaldeon. Lainotu zaigula. Giroa eta estropada. Bueno, gaurko ez da izen bazen da zuen, bai, bueno, ez dugu zalango kali, bai, 3. ez da izango dela, bai, bueno, gaur ez da gure une. Gaur, penaz galtzez, penaz. Bueno, eta gaurko txanda honetan trainerurik apalena izateaz gainera, beste bigarren txandakoek egindako denborari. Biro dauz aurretik, Kabo eta Santurtzi bilo dauz aurretik dauzela. Ez gaur bazintxu galdu pilo bete puntu. Hau nola bukatuko den ikusi behar da, baina edo nola ere, suposatze dut ez dela oso gustagarria egoera hau, Ez da itxe, gaur usarrauta bat gaur hemen. Ez dut ikusten ekipu bihar da modu gaur hemen. Igual izango da, 4 egunetan 3 estropada jokatu behar dielako eta, bueno, gauza probatu behar dielako. Ez, besti bebardin bihar da biaz, ezke... No pilot ekipo hona dula gaur, ez da holan ekipo holan atzin gatziko ekipu. Zezau ekipu bastante hona da, ez holan ibiltzeko atzin dabitzen moduen. O eskapatxoen, buruk eskapatxoen ari ero, eta izan pasatzuen. Bai gaur penaz. Bueno, ikusiko dugu nola bukatuko den, sorte hon, Antxon. Bai, txerrega zuzue. Bi kontu daude, alde batetik zenbat puntu galduko dituen gaur, eta aurretik doana, aurkari, zuzenena dela, Hondarribia. Hori bat, eta bihar agian orezko txandatik kanpo geratuko dela. Une honetan 3 segundura dauko Hondarribia. Itekena da. Eta gero, gaurko bandera, Hondarribiak lehen, hemendik aurrera egin du. Largo y sigue. Orain abiadura berean, 3 ontziak, Hondarribia hori eta Zierbena. Como un avión. Beste bota bat aurrea. Omen bizia baino, gogo esti beste bat. Lehen hemen poskatu Lehen ere hori lortu dute. Hori badakit, No de correr, de trabajar. askotan kalea ona edo txarra, baina kalea bere luze guztian ez da bera. Nahi nuke kale bera bai, baina baldintzak oso ezberdinak izaten dira. 2 minutos. ¿Listos? ¡Momento! Hori gorka da. Zierbena ez da oso urruti, lehen oso ondo etorri da poparian.
hori ere hor da, oso lehiakor. Oazen, hori jotarrekin. Bat! Bi! Hiru lortza! Lau, Iban! Lau! Uai! Ai! Ai! Garmendia eta Albizu erritmoa markatuz. Bai jauna, eman da, denak eman, joan nahian da, ezin kontrarioari ez erkendu. Horiek euneko eunen doaz, Habek ez dira, pentsatzen nahi barri Euskadiko txapelketan. Gaurko banderan. Hori da! Urdaibai bosgarren postura etorri da, Santurtzi segundo batera izango luke, seguru Arne lineatik Josebaren mesua, estutu, gaur laugarren bukatu behar dela, laugarren bukatu da. Alako egunetan irabazten da liga askotan, egun txarra etortzen denean, eutxi. Arrastra, vale! Arrastra! Bueno, lan erditan, kanpokaldean ia 3 segundu sartu dizkio, Hondarribiak hori, Zierbena orduan bostera zen. Ea baziabogak, Joseba ezer esan duen, ziabogan arnazik ere ez, eman. Segi luze! Earra! 15 eta 11 markatu du Santurtzik. Hortik bera, artearekin gainera. Garri honrez, horrek helduko dio bai. Ziaboga aurretik Urdaibai, behin-behineko zelkapenean laugarren. Ziaboga azkarra, Hondarribiak, ea nola ateratzen den trenerua. 14 eta 50. Hori ogia bost gehiago. Begira Hondarribia bigarren kalera. Begira. Aruntza joan, gero behar bada, etorri. Beriro Begira Hondarribiak, bigarren kalean, nabarmen, oraindik zuzendu gabe. hori 6 maniobra ostea. Bost 6, dantzan dabil GPS-a. Zierbenari 10. Ziabogan hori ia bost, 8. Gero Zierbenari. Bueno, Urdaibaik 15-0 markatu du, Santurtzik baina bi gutxiago, laugarren alitzateke 3. Ziabogako zailkapenean. 14 eta 50 Hondarribiak, 15 Oriok, 49 Zierbenak. Eta orain, Hondarribik, 2 traineru hori, 3 Zierbenari, eta 6 traineru Urdaibairi. Baina, dagoeneko nahiko eskarmentu badaukagu estropak ikusten, da gaurkoa bezalako egunetan izaten da, helmuga marra zeharkatu arte, Bada espada. Eta hemen aldabenean zigor gazpia daukat berriz ere, Orio arratsaldeon. Kaixo atzaldeon berriz ere. Urduri. Bai, pixeten bai, azkenen, ja azkeneko luzia da eta pixet urduri, bai. Eta bueltakoan edo zer gauza gertatu daiteke. Bai, azkeneko minutu arte dozen gauza, eta, bueno, pixet urruti jore egon geha, eta, bueno, bain bost segundu falta zaizkigu, eta ber, azkeneko tramuan iraz ditugun. Aurreko asteburuko garaipenak indarran handizu, ez da? Bai, eta etzaigu azten, eta horregatik azkeneko minutu arte seguru burruka ingo guela, eta ber, ala dan, eta berdin bukatzean. Sorterik onena, zigor, eskerrik asko. Zuri, Oraindik asko falta da, 16 minutu terdi, bari hasi direnetik. Norabideak aldatuko dituzte oraindik. Hor dago gakoa. Hondarribia bigarren kaletik, nahitunera joateko aukera badu. Oriok ere bai. Konparaketa Urdaibai eta Santutziren artean goikaldean, ematen du Urdaibai orain estutzen ari dela. Begira Hondarribia orain, lehen ere hemen joan eginda. Lehen ere, begira badu. Orain ere bai. Orain Hondarribiarentzako unea, Hori da momentua. Bai. Olatu gainean begira. Segi, segi. Gainean oraindik. Oraindik gainean. Oriok ere hartua izango du, Bai, hartua du. Orain zuloa. 8 segundura dira horiotara. zuloa. 8 Largo! Luze zuloan eskatzen da. Largo! Luze! Errenta haundia. Hiru traineru. Eta begira Santurtzi eta Urdaibiren artean. Bihar horrezko txandean izatea da, hor jokoan baita ere, bientzat. Bueno, 9 segundu eder. 10 ere bai. Distantzia ikaragarria lortu du Hondarribiak. Baina, olatua ditugu. Oraindik 500 metro pasatxo. Oso azkartze torren, Baina Hondarribiari errekuperatzeko 10-11 segundu 500 metrotan. Olatu asko hartu behar dira, Ibon? Ikeragarri azkartze torren, Rama Guadalupeko.
iruditzen zait pixka bat, kalea mantenduz bezala Hondarribia, Ligako bigarren garaipenaren bila Hondarribia. Lehen berriz, Orioren errekuperazioa eta Zierbenarena orain etorri da, une honetan, bigarren luzean. Begira, nola datorren Urdaibai. Bai, 10 segundu eder, errenta hor da. Eta Zierbena luze honetan, ez da bigarren luzeko Zierbena. Begira, Urdaibairen maniobra, Zero kalera. Urdaibai eskutzen ari da, badaki, Santurtzirekin hortxe ibiliko dela, estutu behar du, eta Zierbena ere, ez dakit zuluan geratu da. Bueno, Hondarribia asmatzen ari da. Asmatzen ari dira, hor baina dozen botella. Ola de bandera dio, begira, amunarritz. Atento! Treñeru. Orain berriro begira. Orio lehen bezala hartu du, baina urrutegi. ¡Sigue! ¡Qué buena! ¡Sigue! Gozatzen ari dira, berdea. Hondarribiarentzat izango da, Getxoko 40. ikurrina. Bosgarrena izango du jarraian. 14, 15, 16, 17 eta 18. Hor dator. Hori jo ez dutzen dena ematen baina 11 segundora. Olatuarekin Hondarribia. Hemen da Hondarribia. Ama Guadalupekoa nagusi Getxon. Bai Hondarribia. 19:56. Orio bigarren. Hor da Orio. Bai Orio. 11 segundu gehiago. Hemen Zierbena, bai Zierbena, eta olatuan dator, txampa bizian, Urdaibai, bai! Ba, hortxe, eunenekotan, Santurtzi eta Urdaibairen artean eunenekoak, Santurtziren alde momentuz. Eta ez dira bi eunen, badira 60 bat edo. Ea bideo finitxarekin zer esaten duten, zer konfirmatzen duten. Hondarribiaren garaipena 19:46, Orio bigarren 19:48, Zierbenak 20:03, laugarren behin-behineko zelkapenean Santurtzi. Garrantzitsua bihar, Ohorezko txandan etxean, 5. Urdaibai, gauzak horrela Urdaibai bihar, bigarren txandan izango genuke. Frantzis González Etxaberri, arratsaldeon eta zoriona. Arratsaldeon, eskerrik asko. Beno, hasi eta bukatu arte, estropadaren buruan, eta hori, lehendabiziko kalea tokatu zaizuela. Bai, hala da, hasiera batean beldur pixka bagenekoan, eta gainera ikusita aurreko txandetan nola ibili dien lehenengo kalekoak, baina, gu bikain moldatu gera, hasieratik buru hartuta, eta ez dugu utzi bukaera arte, eta gainera azken luzean ere abantaila ederrak lortuz. Bigarren bandera denboraldi honetan, eta gainera Urdaibairekin daukazuen borroka hori sailkapen nagusian gaur zegoen alde nabarmenen. Bueno, nabarmen bai, uste du 5. egin dutela, beraz... Konfirmatuta bai, 5. Urdaibai. Beraz, 7 puntotan, handi biziri gaudela esan nahi du, eta gu jarraitu behar dugu. Gauzak orain bezala egiten, ikustu dut bide egokian goazela, eta horrela jarraitu behar dugu. Eta Getxo gustuko duzuela, elkarren segidan 5. garaipena hemen. Hala da, azkeneko 5 irabazi ditugu, eta ea ez den azkenekoa, eta, seinale ona den. Bueno, noa uretara, Frantzis, ia bat-emategaz hitz egiten dudan. Ondo, ospatu beraiekin. Zorionak. Venga, eskerrik asko. Oso egun ona gaurkoa, Hondarribiarrentzat. Begira, epaimaitik emandako datuekin sailkapena ofiziala, 19:46-84 Hondarribiarrentzat. Oriok 11 gehiago. Zierbena 16ra, Santurtzi 21era, eta 64 hori da tartea Santurtziren alde eta Urdaibairen kontra. Beraz, hor, alde batetik puntu bat galdu du gaur, eta bihar ez da Ohorezko txandan izango lehenengo aldiz, denboraldian Urdaibai. 5. beraz Urdaibai, 6. Ondarroa, 7. Kabo, 8. Donostiara, gero Tiran, Kaiku, San Juan eta San Pedro. Goitik egun garrantzitsua, behetik ere bai.